historikoak bizitzea tokatzen zaigu. Gauza bera behin da berriz entzutea. Ta ez da adinak interesgarri egin hauenik. Hori esan beharrik ez dago, ez? Ta ez da lan egonkorra topatu dudanik ere. Ez. Beste fantasia bat ezari naiz. Izan ere, kuadrillako lagun batzuk, maitasunaren makila magiko hipokritak ukitu balitu bezala sentitzen dira. Eta gauza bat esango dizuet. Zea, maitagarri kontemporanioiek, exorcistaren umeak baino beldurra handiagoa ematen didate. Egia da, urrutitik ikus dezakezu. Ta zugan asaltoka hurbiltzen den bitartean, ez dakizu, zure betiko laguna edo Heidi ote den. Irribarre zozo batez, hau zabal ergel batek aurpegi guztia irenzten baitie, zugan asaltoka hurbildu, arnasa sakon hartu, ta zea botatzen dizu. Ojo, albiste ona balitz bezala gainea. Eskonduko gara! Ta zu arnasa hartu gabe mutu zeure barrenerako exorcistaren umea ateratzen zaizularik. Ta nik akatuko zintuzket. Ai, egunero txoritxoak entzungo banitu bezala sentitzen naiz. Ta orduntxe eiztariek egiten duten lan bikainarekin gogoratzen zara. Zen eska, etzea posten ala! Juhu, 7. eskontza urte berean. Bueno, ba hori, gonbidatuta zaudela, Norbait ekarri nahi baduzu, ba... Ai, zuk ez daukazula nobio hori gaixua. Lagunak? Zertako? Bueno, lasain ezka. Aian eskontzan topatuko duzu norbait, Ta hortxe doa Heidi saltoka bere Pedrotxoren gana. Ba, joan daitezela urruti bai, alpetara gutxienez. Benetan, eskondu behar direnak moskortuta bezala bizi dira. Iparra galtzen dute. Bueno, ta hitzen esan nahia zein den ere ahaztu egiten zaie. Esaterako, xumea hitzaren esan nahia zein den baldakite. Bai, neska, ba, ezkontza xumea egitea pentsatu dugu. Inguruko senide eta lagunekin bakarrik, 300 inguru edo. 300? Bai, nire mutilak lehenguzu sinazko dauzkata. Bai, lehenguzu sinazko ta danako pusekoak. Ta gero, zera botatzen dizute kortesiasko faltsukeria azpakizu. Oparirik ez, favorez. Ja, oparirik ez, baina to, 200 euro eskongai maitagarrien kontura. Ta okerrenak, modernoenak. Bai, sekula eskonduko ez zirela esan zuten haiek. Azkenian zuriz jantzita eskontzen ditu abadeak elizan. Tira, zea. Baina, bueno, gure kuadrillan eskontza xumeak egitea da ohitura. Baina eska, etxetxo batean egitea pentsatu dugu. Politia sekulako paisaiarekin mendipila ikusten dala. Urkiolan eskondu behar duzu orduan. Ez neska, baizea, alpetan eskonduko gara. Arrapasan, azkenean asmatu duzu, alpetan. Hala ba, gehitu 100 euro gutxi batzuk gehiago kontura. Ta, bueno, ba, zea, gonbidatu guztiak tiroldarri antzita joatea nahiko duzu, ez? Ba, bai, hori ere asmatu duzu. Ta horrela, alpetan bukatzen duzu, Garagardotegi bateko zerbitzaria izango bazina bezala jantzita. Ta esan beharrik ez dago, oso barregarri sentitzen zara. Zea, ez duzu nabarmen geratu nahi, baina tiroldarri antzita, bekokia baino zerbait gehiago duzu agerian. Ta momentu horretan, horrela jantzita joango den bakarra izango zareneko susmo hartzen duzu, ta... Ai, ez eskerrak! Goierriko lengusuak eta arratiako lengusinak ere animatu dira David el Nomo eta bere kuadrillakoak bezala jantzita tortzera. Ai, hola ez da? Pedro eta Heidiren bizitzako egunik importantena data, zea... Hori bai. Gero zeremoniak igualak dira, Alpetan, Urkiolan edo Las Vegasen, Berdin dio. Ta, zea, okerrena pasadela uste duzunean? Orduntxe, sorpresa! Norbaitek hitz batzuk esateko eskatzen dizu maitagarriki. Tira neska, ez zaite sosa izan, zu itxuta zaude telebistan tantzerkian da. Bai, bueno, baina naiz bertsolaria eta hola improvisatuta da. Bueno, favorez, Bururatuko zaizu zeo zer, oso graziosa zara. Esatea be,
antxe zaude. Alpetan ospatzen den eskuntzako agertoki gainean minigona berde batekin jantzita. Batu duzu merkeena hori bai. Tabernari amantala soinean eta txirikordak buruan. Graziosan, hori seguru. Ta ze esan ez dakizula, arnasa sakon hartzen duzu. Ta berriz ere arnasa sakon hartzen duzu. Ta orduntxe bat atositzak. Iolare, hihu, hihu, iolare, hihu, hihu, iolare. Redi hori isiltasuna, alpetako jartzuna ere entzun daiteke. Ta bapatean, txalo zaparra da eta sekulako salaparta entzuten da. Ai, oma, hain ondo egin aldut, eskerrak! Ez da hori ez. Tiroldar guztiak bikingo bihurtu dira. Eta mundua bukatzear balego bezala hortxe hasi dira jaten eta edaten. Edaten, batez ere, edaten. Eta zuk ez daukazu, ez jan eta ez edateko gogorik. Handik aldegin eta etxera heltzeko gogoa baino ez daukazu. Baina, klar, normala denez alpetan ez dago, zure auzoraino lagunduko zaitun funekularrik, Eta batean, magia! Norbaite kanala aldatu eta beste telesei batean zaude. Heiditik Walking Deadera pasatu zara. Bai da, gonbidatu guztiak zombi bihurtu dira. Ta hortxe dato zure atzetik zu irentxin nahian zalapartak eta balantzak alerdea dariela eta ulertezina den hizkuntza batian. Dantzaldian nola edo ala, ies egitea lortzen duzu. Bai, badakizu, Michael Jacksonen Thriller bideoklipa maigabean bezala. Alpeetan ere Pakito el Txokolatero eta Benito Lertxundi jartzen dituzte inungo arazorik gabe. Hori seguru. Ta jaia bukatzea hartzelan pozarren nengoen, azkenean lotara bazen gara ja. Baina ez. Alpetako mendipuntan ospatzen zen eskuntzako katerin nagusi itxu eta alprojek haien langile nintzela pentsatu zuten ba? Bai, ala jantzita tiroldar peto-petoaren itxura nuen, baina ala ere. Hizkuntzarekin arazoak dituenez, guztiari baietz esan da, esteietako baskariko ondakin guztiak isilik batu nituen. Bueltako bidaia ere kontatzeko modukoa da, baina bai, berandu egin zaigu eta Ryanerrekin egin genuen ez, hobe dugu beste baterako utzi. Hori bai, gauza bat esango dizuet. Sekula eskontzen banaiz, mendeku hitza zer den ondotxo jakingo dute nire kuadrillako lagun xumek. Bitartean, zuek zoriontsu izan, eta mila esker.